Artzibarreko herririk politena zen Artozki. Irati ibaiaren gaineko zubi ederra zapaindurik. Elkartea, frontoia eta harrizko jauregiak zituen herria. Duela 20 urte, ustu zuten itoizko urtegia eraikitzeko. Artozkiko herriaren ustutzea, justu egun duela 20 urte hasi zuten. Baina ez Zupeneren gobernuak, Espainiar estatuak eta Ebroko Ur Konfederazioak nahi zuten bezain fite. Bertan, 11 lagun gotortu zelako, itoizko solidarioen izenpean. Herritarrak, bizilagunak eta solidarioak kanporatze lanak ahalik eta gehien mantxotzen saiatu ziren. Baina desastre hura ezinezkoa zen geldiaraztea. Han gertatutakoak etorkizun aldaraziko zigun, gure harrizko etxea eraitsita, baratzeko loreak zapalduta eta elizaren eskilak lurrean botata bazeuden ere, erresistentzian jarraitzeko gogoa etziguten apaldu, ez eraitsi, ez lurrera bota, ez da zapaldu ere. Eta aurrez galduta zegoela erraten zutenei kasurik ez. Guk errezituzten sorginei kasu egin eta sasi guztien gainetik eta laino guztien azpitik, Artozkitik bota arte. Herria urez betetzea helburua bazen ere, eraikin guztiak txikitu eta birrindu zituzten bertako herritarren historia ezabatu nahian. Urtebete beranduago, 20 lagun eseri zituzten akusatuen aulkian, aginteari aurre egiteagatik. Orain, Artozki urpean badago ere, herritarrek ez dute inoiz ahantziko nola ebatsi zieten bere ondasun guztia. Eta duela 20 urte gertatutako guztia, urrian izanen diren ekitaldi batzuekin oroitaraziko da. Nafarroatik Gipuzkoara saltoa aipatu dugu lerroburuetan, tentsioa sustatu izana egotzi dio Igor Enparan Hondarribiko alkateak alarde baztertzaileari. Jaizkibel konpainiaren aldeko urrats historikoak eman dituzte aurten Hondarribian. Gernika plazatik abiatu zen desfile parekidea, urteak zeramatzan handik abiatzeko eskatzen eta iragan ostiralean lortu zuen. Gainera kale nagusira heldu zirenean inoiz baino babes handiagoa izan zuten. Txalo, zaparrada eta emakumeak alartean bezalako oihuen artean aurrera egin zuten. Era berean babes instituzionalik handiena izan zuen Jaizkibel konpainia parekideak aurreko ostiralean. Hondarribiko udalak harrera egin zion aurrenekoz. Gogoratu behar da alkatetzan aldaketa izan dela justu aurten Hondarribian. Abotsanitz plataforma dago orain indarrean urteetan EAJ egon denean. Jeltzalek urte guzti hauetan ez diote harrerarik egin Jaizkibeli, baina udal aldaketarekin harrera egin die bi desfilei, baztertzaileari eta parekidari. Zubiak erekin editu Igor Enparan alkateak, eta aurreko urteekin alderatu da alarde eguna lasai izan bazen ere bortizkeria fisikorik gabea, tentsioa nabarmena izan zela adierazi du alkateak. Hondarribiko udalarekiko instituzio bezala tentsioa sustatu zelakoan dago. Nabarmendu du mingarri izan zela hiriko bandera beste bandera batekin parez pare ikustea. Udal ordezkariek eustelan handia egin behar izan zutenean gatazka areagotu ez zedin. Testuinguruan jartzeko alarde baztertzaileeko konpainia batek herriko banderaren erreplikarekin desfilatu zuen eta Guadalupeko ermitan egindako mezan herriko banderaren ondoan kokatu zuen. Horren aurrean alkateak iritzi dio oinarrizko bizikidetzaren printzipioak onartu behar direla eta ardura eta errespetuz jardun behar dutela guztiek. 26 urte igaro dira emakumeak kalera irten zirela alarde parekidea lortu nahian, baina oztopoa jarri izan dizkiete urte luzez. Alardearen inguruan ezberdin pentsatzen duten eragile ugari daude Hondarribian, eta alkateak elkarrizketaren bidari ekiteko konpromiso hartu du. Gatazkak elkarrizketaren bidetik ezberdinen arteko akordioetara iristiko modua direla iritzita. Gauzak horrela lan gatazketara salto, azken urteetan Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako zerbitzu publikoei nabarmen egin dute okerrera eta sektore guztietako lan baldintzak okertu egin dira. Hori dela eta gehiengo sindikalak urriaren 25 eta abenduaren 19 grebak egitera ditu dituzten Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoko langile guztiak. Honekin Eusko Jaurlaritzari, aldundiei eta udalei erosalmena bermatzea eta behin-behinekotasuna 8% murriztu arte enplegua kontsolidatzea eskatzen dute. Sindikatuek langile publikoei urriaren 25 eta abenduaren 19 greba deialdiekin bat egiteko deia egiten diete. Baita deitutako mobilizazioetan eta ekitaldietan parte hartzekoa ere.
bi grebagun deitzen dugu sektore publiko osoan. Guztira, 150.000 langile publiko daude grebara deituta. Hemen gaude sindikatu guztiak, salatu nahi dugu, zerbitzu publikoak nabarmen egin dutela okerrera. Eta lan baldintzak ere okertzen ari direla etengabe. Bestelako mobilizazio batzuei helduta berriz, guraso elkarteen protestak ugaritu egin dira eskola garraio ezagatik. Aste hasieran Aiaraldeko Etxaurren ikastolako gurasoek protestak egin zituzten, ostegun honetan berriz Ribabeiosan izan dira. Unamuza ikastetxeko familiek ere elkarretaratze saratatxoa egin dute, eta ostiral honetan Arabako ikastetxe publikoetako hainbat guraso elkartek kontzentrazioa deitu dute Andre Marizuriaren plazan Nerea Garzia. Ikasturteko lehenengo astea izan da hau eta Arabako eta Bizkaiko 7.000 ikasle inguru eskola garraio zerbitzurik gabe geratu dira. Eusko Jaurlaritzaren eta enpresen arteko eztabaidak bere horretan jarraitzen du, eta eskola garraio zerbitzuaren falta ikastetxe eta familia askotan nabarmena izan da, batez ere landa eremuetan. Hainbat ikastetxetako guraso elkarteek mobilizazioak egin dituzte konponbide bat exigitzeko. Izan ere, guraso askoentzako eskola garraio zerbitzua ezinbestekoa da lana eta familia kontziliatzeko. Astelehenean hasi ziren lehenengo protestak Aiaraldeko Etxaurren ikastetxean. Lehenengo egunean gurasoek ez zituzten seme alabak eskolara eraman, eta hurrengo egunotan errepidea moztu zuten protesta gisa. Ostegunean berriz Ribabeiosara iritsi ziren mobilizazioak eta Unamunzaga ikastetxeko familiek elkarretaratze zaratatsua egin zuten. Langra izokan ere ikastetxe aurrean bildu ziren familiak. Ostiral honetan Arabako ikastetxe publikoetako hainbat guraso elkarte kontzentrazioa deitu dute Andre Marizuriaren plazan arratsaldeko 6etan. Eta honekin kultura arlora salto, Donostian Euskal Herriaren nazioarteko erakusleio hastear da zinemaldia. Bada gaur sail ofizialean leian ariko den Euskal ekoizpenari buruz hitz egingo dizuegu. Sultan Astrim, Isabel Ergera Donostiarra du zuzendari, baina filma baino askoz gehiago da. Hain justu, erakusketa inauguratu dute Tabakalera nazioarteko kulturgunean ekin atorra sagasti. Isabel Ergera, artista eta zinemagile donostiarrak izugarrizko lana erakutsiko du aurtengo Donostiako zinemaldian. Animazioaz josita, garaibateko teknikak eta gaur egungo 3 dimentsiotakoak baliatuta, duela 120 urte idatzitako kontakizun feminista dakar pantalla handira. Duela 120 urte India kolonizatuan ekintzaile musulman batek idatzitakoa, Rokeina Joseinek idatzitakoa eta geuk geure begiekin ikusteko aukera izango duguna. Eta dakarrena, duela 120 urte irudikatutako gizarte utopikoa, tradizioetan oinarrituta, gizonak bazterran utzi eta emakumeak jaun eta jabe direna. Isabel Ergera, Euskal Herrian artista aintzindari mitikoa dela, esan dezakegu artea eta zinearen artean mugitu dana, eta lortu du oso modu artisanau partekatu eskuzabal batetan luzemetrai bat egiteko, eta lortu du lehenengo aldiz Donostiako zinemaldian animaziozko luzemetrai bat leian egotea. Eta erakusketa honetan horren atzean dagoen iruditegia, mundua, imaginazioa eta lana ikusteko aukera emango dizue. Erakusketa honetan ikusiko dugu lanaren prozesua. Horrelako animazio filma bat egiteko modu artisau honetan milaka eta milaka marrazki egin behar dira teknika ezberdinekin. Lehenengo zientzia fikzio feminista emakume musulman batek idatzi zuen orain dela 120 urte. Hori asko ezakite. Eta bere testu horretan emakumeenek iradikatzen zuen mundu bat nun
poterea eta ezagutza emakumeen eskutan zegoen, eta gizonezkoek erreklusio batetan bizi behar zuten. Orduan, batzuentzat utopia bat da, beste batzuentzat distopia bat, baina egia da emakume honek mundu bat imaginatu zuela eta Isabelek mundu hori berreskuratzen ditu eta oso modu sensorial, sugerente batetan gurekin partekatzen du. Gipuzkoatik Arabara Gasteizko dolar jatetxeak prestatutako itsaso hondoa pintxoa izan da aurtengo Arabako pintxoaren aste nagusiaren irabazlea. Itsas gisatu eta izkiratostaz osatutako pintxoa da bere originaltasunari esker garaile atera dena. Araban garela magialdia bere azken txanpan sartu da. Asteburuan zehar Hurbileko nazioarteko magia gala eta nazioarteko magia eszena gala ospatuko dira. Aldiz, jaialdi igandean agurtuko da. Amaiera gala berezi batekin Gasteizko plaza berrian adi datozen egunetako egitaraura. Ostiralekoa gala iritsi zaigu albistegiari bukaera emateko unean. Hauek izan dira gurean gaur bildu ditugunak, halere gogoratu. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian dituzuela asteburuan pasa. Nik telesailak inoiz ez, sopan etzan naiz banago. Inoiz ez, kapitulu berririk ez maiteaz badago. Maratoirik inoiz ez, gau pasarik ere ez.